Orixeri ondoren kenduko dizkioguna apaldiak hutsaren antza izenburua duen olerkikoak dira. Hutsaren antza barne muinetan izeneko poema liburuan aurkituko duzue. Honako honetan Orixe mundu mistikoan murgilduta aurkitzen dugu. Entzun bestela nola hasten den. Nor naiz? Hutsa naiz. Ez, hutsa naizela garbi dakidalakoa. Teologia du gai nagusi Orixek barne muinetan liburuko olerkietan. Hori bai, gaia lantzeko simbolo zail eta landuak erabiltzen ditu. Hutsa dela esaten digu, ezer eza. Ezer ez dela pentsarazten digu, baina berehala azalduko digu, hutsa gauza guztien gainetik dagoela. Mendi eta zelai, itxaso, zeru, beste sortu litekeenik. Ezin arrezer kutsilun honek ardezakeen iduririk. Ez nik, barnean du arranzteuna. Antzoro honek du batean. Eguratxa aditzen deneran, ez da agortzen mendeen mendean. Entzun dezagun gure errezitalariaren ahotik, barne muinetan poema liburuko, hutsaren antza. Nor naiz? Hutsa naiz. Ez, hutsa naizela garbi dakidalakoa. Eman hau ere jaunak emana. Lehenago bezain hutsnoa. Hau nauzu. Hutsa naiz. Ez da aspergarri nire betiko leloa. Hutsak ez bai du gairik. Antz bakar gelditu beharra du beti. Hala ere, ez inork hutsak adina antz bere baitan eduki. Ieskorrago eta antzekoago. Zer hutsa bezain iesi? Ez du harriak urri xurkariak hainbat antz beregan hartzen. Itxasuinak so dagoenari beti berririk agertzen. Leher diren oroz, adatz berri bat aparrean dute eratzen. Haizea areago, zeru eta lur, mendi, zelai, leize zulo, horri eta belar, itzal, oihartzun, apar, odei eta laino, bere baitan du, naiz iraizean, antz berririk duen gauzak oro. Hutsa areago, hartzen du antzik, ez duen jainkoaren antza. Hutsi geldin adin ilun. Jaunari eman ezaintza, dinerako no baino gehiago hartuz guztieke antza. Mendi eta zelai, itxaso, zeru, beste sortu litekeenik, ezin arrezer kutsilun honek ardezakeen iduririk. Haien oihartzun guztiak baino, mintzo dozenagoa dut nik. Ez nik, barnean du arranzteuna. Antzoro honek du batean. Eguratxa aditzen deneran, ez da agortzen mendeen mendean. Hau daukat, oihu zatertu gabe, ilun honen etxapean.